Argia bizikletan doakizu etxera. Argian aldizkariaren banaketa prozesu osoa gure gain hartzeko lanean ari gara. Posta zerbitzu arrotzen eta multinazionalen kontrolari ies egin nahi diogu. Kutsadura gutxitu eta bide batez gure baloreekin bat egiten duten kooperatibak indartu. Horregatik ekin diogu bizikletaz banatzeari. Gasteizen, Arrasaten, Irunen, Hondarribian eta Hendaian hasi gara jadanik. Zure herrian bizikleta bidezko banaketari ekiteko aukera ikusten baduzu, jarri harremanetan gurekin, eta jakina. Horrelako proiektuak abiatu ditzakegu milaka lagunen diru ekarpenari esker. Zuk ere bide horretan lagundu nahi baduzu, egin Argiakoa. Denon artean indartuko dugu sarea. Bultza, kazetaritza independentea.